zareten guztioi. Aurtengoan ere hemen gaituzue, festa ederrontan ondo pasatzeko asmotan. Bai, egunon, aurtengoan gainera kanpoan, eguraldia lagun, eta ikusiko dezuen bezala, oroki eta aurten kirolaz blai daukagu. Badakizue, azken boladan kirola gero eta gehiago jarri zaigu modan, eta guk moda hori hartu eta nola ez orokietara ekarri dugu. Haurreskuntzako urpekari eta rugby jokalariak ikusi ondoren, LH-koen txanda da. 3. eta 4. mailako boxeo izarrak erabiltzen dituzten teknikak erakutsiko dizkigute. Bueno, prest zaudete boxeo izarrak? Bai? Ez dakit. Prest zaudete boxeo izarrak? Aurrera ba!
Oso ondo, oso ondo. Buah, zelako teknika dazkazuen, Nun ikasitakoak zeate? Orokietan, seguru. Katxibatxin? Nun ikasitakoak zeate? Orokietan. Ez hemen batzuk esan dute katxibatxin.